ilusio handi jakinei esan, lehenbiziko aldia delako, eta aukera ematen digulako, guk ere topagunea den, saio honetan ere, parte hartzeko eta gainera modu bereziagoan edo parte hartzeko, orduan hortaz gustora eta hasteko gogoakin. Alde batea, batzorde zientifikoan lan itiak esan nahi duen gutxi gara asma dezakezu beste batzardo batzuetan ere parte hartu izan duzulako, baina hemengo berritasuna da, lehenbizi lan guztiak euskeraz daudela, eta hori pozgarria da, euskaren normalizazioan ikustea, ereindako azile pixkanaka nola doan handitzen, ez? Eta egia esan, maila ere, niri egokitu zaizkidan ebaluatzia ere, egokitu zaizkian lanen, kalitate, uste dut horretan ere, Iker Gaztek bere lana betetzen duela, ez? Eta batzorde zientifikoko kide esan dut, lan asko izan dugu, proposamen asko izan dielako, eta alde hortatik ere gazteengandik ikasteko aukera ere ematen digu, eta hortaz gustora. Gustu horixe, iruditzen zaite azpimarratzeko gai bat dela, ez? Nola den honetan ere topagune Iker Gazte, ez? Matematikariak eta soziologoak eta hizkuntzalariak eta informatikariak eta hor zerbaitek batzen gaitu, hizkuntzak batzen gaitu eta Iker nahiak batzen gaitu, ez? Orduan, uste dut gainera gaur egungo gizarteak ere horixe eskatzen duela, gero eta gehiago, ez? Norbea bere kapilotxoan sartuta egon gabe edo sartuta ere, tarteka ere lehioak zabaldu eta besteen berri ukitzea, ez? Orduan, oso aukera ona, ez dakat hitzonik besterik esateko egia esan. Nik uste dut hasteko euskeraz publikatu edo kanporatu alizatea badal nahikoa, batipat arlo gehienetan ingelesa nagusi den mundu honetan, ez? Orduan, aukera, ez? Euskeraz ikertu eta zabaltzeko eta plazaretzeko aukera. Eta ikerketari berari ere bai kontuan hartuta parte hartzen duten askok gehiena gazteak direla eta bentzeko ikerbidean hasteko aitzakia eta bultzada izan ditekela, ez? Hortaz, aldrebes planteatuta Iker Gazte bezalako saiorik ez baleo, segurazki hori asko zokerrago izango litzateke, ez? Hori da, ze horretarako topada ere bada, ez? Ez bakarrik diziplane artekoa, ez bakarrik unibertsitatean artekoa, baita ere adinen batzeko puntua ere bada, ez? Nik uste du parte hartzera doazenak, badutelako, publikoa urtxe aukiko dutelako zain, ez? Eta trebatzeko modu bat ere badalako, ez? Gero beste arlo batzuetan ere arituan izateko. Eta entzutera eta ikastera datozanake, zesanik ez, aukera paregabea, horren egun gutxitan, horren beste jakintza eta horren beste gairen berri jakiteko eta behar bada norbaiti ere bururatuko zaio beste norbaitekin lankidentzaren bat egitea edo hortaz animatu goixe, hemetxe gaude.